Anda, tío, si te quieres tirar, tío, macho. Gero, magal horretatik goaz, abel lekoa pasatu, da biti eman, hor dago aterpea, bai. Hor atzetik, Eta gau behar ez da aldapa honik? ez. Aldapa bai, baina... Aldapa horrena hemen da. Hemen fixea batu ditu dugu, ona aldu arte, eta gero hortik gora, horria hor... PPI ekipoa. Lehendabiziko erronka lortuta. Neko? Egin da. Hemen, binema laurrean.
Wow. Apa txapeldunak! Wow! Orkete de oso! Pepe y ekipoa! Biharrengo erronka oso lepoa. Hora gau biharko gailurra. Ziklon, binemal. Azken erronka. Azken erronka, hau da binemal txikia. Eta horratzen dakago atartzea. Jode, orduarri barru. Hortxega. Hori. Baizenan zaterpea, 2651, Ametxe. Estiro. Buei erabili, hori da. Errelajatu, hemen izotza daukazu. Oier, ondo? Bai. Lasai, hori da. Makina. Ahí está. Hori da, hori. Hori, aseguro dugu batze dizula. Hori da, jode, esportu da. Hori. Makina. Ondo, Oier. Bai, hor kontuz, Arkaitza dago. Kontuz. Sartu gal, hasieran, Arutza. apurretu arrantza, hori da, hortikan. Apurretu alde horretatik, edurga badeko zu. Hortiko. Bale, bakarrik, klak, arkaitzako batzeak nahikoa da. Jo gabe, hor sartu, tira, bale. Hor kontuz, bale?
Ei! Gailurra! Gailurra! Bine mal! Haupa, txapelduna! Tope. Joder, mundial, Joder. Joder. Horrezko matrikula, ez? Bai, Mundial. Mundial. Makina batzu. Hemen Pepeiko ekipoak Binemareko gailurra egin du. Gorantzia da noi. Ai. Ea dator urtean, etortu esaten. Venga. Animatu.